Badato San Bartolome jaiak abuztuaren 23an hasiko dira, mus txapelketarekin, arratsaldeko 4etan. Eta ondoren ofiziala izango da, 8etan txupinazoa egongo da eta gero trikipoteoa arrapaladan taldearekin. Abuztuaren 24an, txistularien den diana egongo da 10etan, 11:30 mesa nagusia, ostean erregalak elai taldearen eskutik eta ohiko kopaua. Baita, ordu batetan gargantua egongo da eta dantza saioak ere elai dantza taldearen eskutik. Ordu 1:30 Urdaibai kantagunea egongo da, eta arratsaldean txistorra da 7etan, 8etan tukatuka da batukadaren musika, eta 10etan Seiborren festa. Berriz, abuztuaren 26an, txirrindulari lasterketa egongo da 4etan, 5:30 Errenteriako 5. estropada lasterketa, 7etan familientzako txokoa, puzgarriekin, Urdaibai eskola elkarteak antolatuta, eta 8:30 orkesta elektrotxaranga egongo da. Abuztuaren 27an, aikido arte martzialen erakusketa egongo da 12etan, baita tortilla txapelketaren txanda izango da ere, eta ordu batetan trikipotea egongo da gazteak txistulari elkartearekin. Eguerdian, 3:30, 5. Laida Errenteria piragua zeharkaldia ere egongo da. Eta arratsaldez, 6:30 hain zuzen ere, kukaina eta pirauen harrera. Eta bukatzeko erromeria egongo da, gabaz, gaueko 9 hasita, Basajaun taldearen eskutik.